Gaiak prestatzean oso lanketa ezberdina izan da noski, ze bestelako gaiak jartzean, aldez aurretik none jartzen dut gaia eta gero formulazioan bila juten naiz, eta hemen kontua zen testuak eta testuak letzea gustoko batean bat topatu arte. Tripetatik indut asko eta ez burutik. Gustoko testo bat topatzen nun, motza behartzun, hori banekin, motza behartzula, atzian zuen gaia beak berez testutik aparte interesantea behartzun, hola ibilen ez pixkat. Eta gero, egila aitortuko dut, kapritxo handianakan lasturko miliarena jartzeko. Hori arrisku bezala ikusten nun, ze banekin formulazioa oso luzea zala, derrepentemente 15. mendera, eta banekin bere arriskuak zitula, baina uste dut enakan bakarkarako jarria, momentuan aldatu dut hori, eta uste dut gustora gelditu naiz horrekin, ere. Bueno, ez dakit, hasieran bertigo pixkat emate zuen, igual komentatu digunean ezkendula rol definitu egirik izango, eta kantatuko gendula pixka bat testuaren arabera. Eta gero egia da, uste zitula, ari mutur asko uste zituen, ez? Orduan, hori nik uste oroar ona izan dela, naiztan momentu batzuetan, igual bazan zalantza puntu bat, ez? Hau nondik hartu dezakegu. Baina nola gai mordo bat emate zituen bakoitzak, nik uste niko ingarri gelditu zaigula asuntoa, ez? Gero asmatzen zu, ez asmatzen, baina berez aukerak emate zituen bertxotan iteko. Inkluso, gu hirurok berriro gai berekin egingo genuke oso saio diferentea, oso bide diferenteak hartuz segura eski, ez? Eta hori uste interesantea dela. Bueno, nire kasun, arrotza intzait momentu batean, hasiera partian behintzat, ez talako ohiko bertso saio bat izan edo, lekuagatik, zeon giroagatik eta esan bezala gaia formulatzeko eragatik edo. Egia da, beste testura saio batzutan ikusle bezala egon naiz eta desberdin formulatu dituzte, testuak irakurri eta gero gai bat jarri edo testuakin lotuta normalian. Eta hau desberdina, ematen zuen aukera askoz gureagotik edo denbora guztian gure pertsonatik kantatzeko aukera ematen zuen, eta hori ondo dago batez ere gure diskursoa lantzegatik, ez? Zurikerian ibiltzeko tarte gutxiago uzten du, eta nik uste hori publikoantzako ere ona dela. Publikoa bintzat oso atento nabaitu dut, eta hori gustua mantendu nago horrek. Nik gogo handiak inentorren, ideia sortu zen momentutik, alako, motivazio bat bazan, gehigarria testukin eta lan itia, eta experimental kutsu hori bat zeukan, eta nik uste aretoak eman diola, jendia ingertu izateak, eta giruak, experimental puntu hori, eta jolasiako esparru berri bat ustet izan dela, ezberdina iruditu zait, aktibazioa, gaia proposatzean pentsatzeko beste erabatea bezala eman nau, eta uste nireak esan duen bezala harimutur asko irikitzen ziala, eta beste aktibazio mota badanez, esparru dexente aurkitu ditzakeula, batzutan asmatu dugu ari bati heldu eta beste batzutan ez, baina uste ere arakatzeko joku interesgarri badala. Terreno honi ikusten diot, beste helburu batzuk ere dauzkala bertso saio batez gain, beraz, terrenua bereziki eskerronekoa iruditzen zait, eta formatua idagokionez usten dut aukera dela hitza. Aukerak bertsolaritzan sormen ikuspegitik, jolas ikuspegitik, eta baita ere ezagutza emateko idazleen lana. Nik horri gehituta esango nuke lehendik erabat bertsozalea eztan jende batentzako iristeko errexagoa dela. Bertsoak leku handia dauka, baina baita literaturak ere, eta horrek badu zerbait tiratzen diona, agian frontoiko bertso saio batea jongo detzan bat, aretoko literatur bertso saio batea hurbilduko dana. Eta nik uste hori guri aina publikoari ere ematen diola. Eta zerbait gehiago gehitzeagatik, uste militantzia feministagatik ere etorri dira gaur publikoko batzuk, eta gainera bukaeran aitortu digu batek bera ez dela bertso saiotara juten, da jende horri literatura eta bertsoa sartzeko ere balio baldin badu, ongi etorri.
Ohartzen naizela, ikusita gaiak ez diela ohiko moduan jartzen, gai jartzaileak beste modu batean egin behar du lan, baina oraindik ez dakit zer ekartzen dion. Gaia jartzeko moduan eretzeko polita da, ez dakit interesantea da, diferentea da, eta nik gustatu izait. Bai etxean egin behar izan deten lana eta bai hemen, nik gustora sentitu naiz.